Eskerrik asko, Erkiaga jauna. Jarraian, aldeko txanda bat irekiko dugu, nortzuk parte hartu behar dute? EH Bildu taldearen ordezkaria den Maeztu jaunak du hitza. Eskerrik asko eta egunon, Legebiltzarburu Andrea, eta egunon guztioi, egunon lehendakari jauna. EH Bilduk Arabako Batzar Nagusiek onartutako lege proposamen tramitatzearen aldeko jarrera deko gaurko honetan. Natura babesteko legearen 17.4 artikulua aldatzearen, hobeto esan da guretzako osatzearen alde bozkatuko dugu. Artikulu horrek, azken urteotan gure herrian jarraitutako eredu sozioekonomikoaren aurrean dikotomia interesgarri bat planteatzen duelako. Interes ekonomikoak edo natura errespetatzea. Badakit, erabakia ez litzaketela bata edo bestea izan beharko. Badakit, garapen iraunkorra eta antzerako terminoak existitzen direla. Badakit, ere, errealitateak beste egoera bat demostratu digula. Hain zuzen ere, garapen ekonomikoa eta naturaren errespetuarekin bateragarria ez direlako bateragarri izan. Garapen jasangarria terminoa propaganda hutsa bihurtu delako eta errealitateak demostratu digu azken finean propaganda berde bezala erabili dela termino hori. Gure eredu sozioekonomikoa ez da iraunkorra, ez da orekatua izan, ez sozialki eta ez ekologikoki. Gutxi batzuen etekin ekonomikoak ziurtatu duen hazkunde ekonomikoaren ereduan bizi izan gara, eta bizitzen gara ondino. Eredu horretan, ingurumena bilakatu da mota ezberdineko hainbat jarduera ekonomiko garatzeko beharrezkoa den eremu fisiko edo espaziala. Hori bakarrik izan da ingurumena garapen eredu horretan, edo hazkunde eredu horretan. Askotan, gainera, mugagabeko hazkunde ekonomikoa gauzatzeko oztopo bat bihurtu da hainbat interes ekonomikoentzako. Horrela gauzak, eragile batzuk erabaki zuten bere garaian guztiz kontrajarria zela gune bat. Bere ezaugarri naturala kontutan izanik babestea eta era berdinean gune hori eta bere bionistasuna desagerraraztea helburu duen jarduera bat eremu berdinean baimentzea. Alegia, parke natural bat izendatzea eta era berean harria ustiatzeko ingurua desagerraraztea dedikatzen den harrobi bat bertan baimentzea. Hori guztiz kontrajarria zela. Horregaitik, talde politikoekin batzartu ziren, eta azkenik talde politiko batzuk erabaki genuen aldarrikapen hori lege bihurtzea. Eta horrela, aldatu zen gaur egun dagoen natura babesteko 17. artikulua. Zeinek debekatzen duen natural gune babestuetan harrobien ustiapena. Harrobiak naturarekiko duten bortizkeria dela eta urtean zehar eraso larrienetarikoa izan dira eta gaur egun dira. Baina azken urteotan, erregai fosilen arloan, zehazki hidrokarburen usteapenean, beste jarduera baten, naturarekiko guztiz arriskutsua dena, mehatxua zabaltzen ari da. Frakina eta haustura hidraulikoa. Ezohiko gaza ustiatzeko erabiltzen den praktika. Ez dut uste beharrezko denik azaltzea momentu honetan, teknika honek dakartzan ondorio ambiental kaltegarri guztiak. Azken hilabetetan, azken urtean zehar, hainbat irakurri, hainbat artikulu, hainbat komentario irakurri ahal izan ditugu gai honen inguruan eta jakiteko zenolako ondorio ambientalak dakartzan teknika honek. Irudi bat niretzako oso esanguratsua eta adierazgarria izan daiteke. Hau da, fracking ustiapenetako planta bat estatu batuetan. Norbaitik pentsetan du
argazki honetan agertzen den gunea zuloz beteta, gune natural babestu bat izan daitekela? Ez ezta, uste dut, nahiko argi dauela horrelako gune bat eta parke natural bat ez direla bateragarriak. Eta hori, argazki honetan agertzen zena, frackinga lurrazalean eragiten duen inpaktua soilik da. Horretaz gain, lurrazpian, erabiltzen diren elementu kimikoak direla medio, edo atmosferan, isurkinak direla medio, sortarazten diren ondorio kutsakorrak askoz gehiago dira. Beraz, Arabako Batzar Nagusiak egin dutena da, logika babetzaileak edo zuhurtza printzipioa agintzen duena aplikatu edo jarraitu. Zuhurtzia printzipioak eta honezkero milaka eta milaka euskal herritarrek ere aldarrikatzen dutena. Hauxe da, gune natural babestuetan frackinga debekatzea. Eta ikusita, geur, Euskal Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bilduk alde bozkatuko dugula, tramitazio honen alde, lege proposamen honen tramitazio honen alde bozkatuko dugula, ematen dau ere, tramitatu egingo dela lege proposamen hau. Hori bai, behin lantaldea legegila eratzen denean, zenolako testua aterako den hori ez daukat hain argi. Edo tamalez, nahiko argi daukat, jatorrizko artikuluak eta Arabako Batzar Nagusiaren proposamenak jasotzen dutena, guztiz desitxuratua atera daitekela. Eta zergaiti dinot hau, soilik irakurri behar dugu gobernuak bidalitako irizpena, lege proposamen oneri bidalitako irizpena. Prozedura osoaren amaieran zenolako lege aldaketa eduki dezakegun asmatzeko. Eta irizpide horrek horrela dio. Manifestar su criterio favorable a la toma en consideración de la citada proposición de ley. Si bien se considera que la proposición de ley presentada por las Juntas Generales de Álava, en los términos en los que se formula, contraviene la jurisprudencia del Tribunal Constitucional sobre la legalidad del establecimiento de prohibiciones genéricas de usos y actividades amparadas en la protección del medio ambiente. Eta norbaitek esan aldu, baina hori soilik gobernuaren irizpena da. Euskal Alderdi Jeltzalearen jarrera. Baina ez da soilik Euskal Alderdi Jeltzalearen jarrera. Pasan legegintzaldiaren bukaeran, Euskal Alderdi Jeltzaleak, Euskal Alderdi Sozialistak eta Alderdi Popularrak nahi izan zuten artikulu hori aldatzea. Eta hain zuzen ere, gobernuak bere irizpenean erabili duen argudio berbera, ez dut argudio hitza erabiliko, aitzaki berbera erabilita. Guretzako oso larria izango litzateke, alde batetik Batzar Nagusiak, Arabako Batzar Nagusiak, herritarren ordezkaritza duen Arabako Parlamentua, onartutako proposamen bat erabili, lege bat aldatzeko, baina justu proposamen horrek eskatzen duenaren guztiz kontrakoa onartzeko. Oso larria izango litzateke. Eta beste alde batetik, larria izango litzateke ere, berriro, Euskal Alderdi Jeltzaleak, Euskal Alderdi Sozialistak eta Alderdi Popularrak, gutxi batzuen interes ekonomiko partikularrak interes orokorraren gainetik jartzea. Eta berriro ere diot, eren egun, aipatutako hiru alderdiek euren bozkak batu zituztelako herri ekimen legegile bati legebiltzar honetako ateak ixteko. Itxurakeria hutsa delako guretzako, Arabako Batzar Nagusietan edo hainbat udaletan, edo aste honetan bertan Bizkaiko Batzar Nagusietan, frackingen kontra agertzea eta aldi berean, benetako erabakiak hartu behar direnean, hitzetatik ekintzetara paso behar denean, frackinga debekatzen eskatzen duen herri ekimen legegile baten aurrean alegia, hor frackingaren alde egitea. Itxurakeri hutsa. Propaganda berdea. Baina erabakiak hartu behar direnean, hor zuen benetako aurpegia agertzen duzue. Noski, kasu honetan ere, Euskal Alderdi Sozialistarekin eta Alderdi Popularren eskutik. Lobby energetikoaren negozioa ziurtatzea eztabaidagai dagoenean oso ondo eta era bateratu batean defendatzen duzue lobby energetikoaren negozioa. Eta bai, gazaren asuntoa eta frackingaren gaian negozioa egon daitekela aztertzen ari dira lobby energetikoaren enpresak.
Badakita sozialki ez dagoela ondo ikusita, eta aztertzen ari dira zelan egin dezaketen koste sozial handi barik, eta zuek guretzako jolas horretan konplizeak bihurtzen ari zarete. Baina heldu da momentua Euzko Alderdi Jeltzalea, frackinga bai ala ez. Bai ala ez, ez dago beste erantzunik momentu honetan. Ez zaitezte eskutatu berriro ere, sasi argudio tekniko juridikoetan, zuen iritzia ez azaltzeko. Heldu da momentua argi eta garbi azaltzeko, herritarrei esateko interes orokorraren alde egiten dozuen, edo gutxi batzuen negozioa defendatzearen alde. Alegia, ingurumena defendatzearen alde, edo enpresa batzuen interes ekonomikoak defentsaren alde. Eskerrik asko, maeztu jauna. Jarraian,